Gernika Lumoko udalak bizia ere인go du berriro ume bat, zuhaitz bat ekimenarekin. Udalak berriz ere 94 zuhaitz landatzea du helburu. Herrian jaiotzak ospatzeko eta familiek ingurunearekin duten lotura indartzeko. Gernika Lumon jaiotza berri bakoitzak bere aztarna uzten du lurrean, haur bat, zuhaitz bat ekimenarekin. Udalak, Gernika Lumoko udalak, 2023an jarri zuen martxan ekimen hau. Aurten itzule egingo da ekimena 94 zuhaitz landatuz. 2024ko martxoaren batetik 2025ko martxoaren batera, udalerrian jaiotako haur bakoitzeko. 94. Itzordua martxoaren 29an izango da, eguerdiko 12etan, biltegiaren ondoan traman. Udalak horren berri eman die familiei. Eskutitz bat bidali die deialdia zehaztuz eta zuhaitzen bakidun bat esleituz. Gutunean gainera aurreko urteetan parte hartu zuten pertsonak gonbidatzen dira landatutako aleak bizitatzera. Bizitzaren ospakizuna da funtsean, dio idatzi honek. Proiektua jarraitutasunaren ideiarekin sortu zen, jaioberriei ongietorri emateko eta euren familia keinu simboliko baten inguruan biltzeko. Lehenengo edizioan, 354 zuhaitz landatu zituzten, pandemia hasi zenetik 2023ko otsailera arte jaiotako aurrei zegozkienak. Ordutik baso txikia hasten joan da, belaunaldi berri bakoitzarekin, aurten guztira 585 zuhaitz izango dira. Laguntza arrasteko Gernika Lumoko udaletxetik doako garraio zerbitzua egongo da goizeko 10:30 aurrera, bertara iristeko errepidea itxita egongo baita. Martxoaren 24a baino lehen, etortzerik nahi izan ezkero, idatzi alkatetza abildua gernikalumo.eus helbidera edo deitu 946270212 telefonora. Gernika Lumon, aritzak historianen lekuko diren herrian, baso berri bat hasten da, datozen belaunaldiekin bat.